Ongi etorri gamer ontzira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 6. atalera, danera 152. atala, eta gaur bai, astelehen batian, Twitch kanalian grabatzen gabiz, zuzenean, eta badakizuen bezala, horren ostean, asteartetan, naiz irratian, gaueko 12etan entzuteko aukera izango duzue, eta gero, ohiko plataforma guztietan igotzen ditugu saioak. eBooks, Pertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Bakizue, Gamerauntzia bideojokoen euskal komunitatea dela, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzu honen inguruko informazio guztia, eta, bueno, Telegrama eta paginatuak. Ni Damian Madinabeitia naiz, eta nerekin dare, Aritz Odriozola, eta Lander Unzueta, betiko moduan, aupa zuek. Bai, arratsaldeon, zelan? Ondo. Nik azkenean ez dut gauza hundirikin, egisa esan ostegunetik ez dut euki aukerarik ikutzeko ezer, jokuak eta, baina platinatu neban Supra World, bentsate dagona, early accessian, sarrera goiztiarrian, orduan, bentsate hori ja bukatuta, eta ez dakit, Hollow Knight, ero daukaten tartetxotan, guztoko gaten Hollow Knightekin ber hartzia, daukat ora 18 orduko partidatxo bat, ero, eta horrekin jartzen naizen, bai, zuek ze idea, ero. Ni antzera nahi izan, Hades biegaz jarraitxot. Gero lagun bategaz justo komentan, Deus Exen remasterra gora eta bera, apurrez berotu naz barriro instaletako Human Revolution, asko guztia gatela. Eta ebilinaz, hasik iratxu behitzen hor tutoriala eta lehenengo misinio handiz esango dugu. Eta banabil, ez tokot esperantzariko lan osori pasetako zezebez, baina gustora hartu hot, eta ja zenbat irauten dozten. Bueno, nahiko joku berez izaztekoz antzeko asko. Igual nabari da asko kontroletan adibidez. Gero Mankind Divideden aziren aldatu apuro kontrol eskemi eta zure gusture jartzeko aukeri gotezan. Baina Human Revolutionen asko nabari da ondinoko zuterran kontrol eskema hori ezpila erabili gure. Eta gauza asko ez dire natural edo eroso sentitzen hori da holan apur bet, ez? Baina bestela, mekanik aldetik, historizoa eta nik uste ondo sartu dizela. Eta gustora hartzen da joku, da grafikoki bai, grafikoki asko nabari da atzik geratu zela, bere gara izen begoal esan, potentina. Baina, bueno... Ez dela ensarra hori, 2000 eta, amarra, gizigo, igual, ez da, amarra maika dizengo da. Bai. Ni be justo instalaten noan Deus Ex, hori, zuketara zinuan nola geogen zebiztela, ez? Eskaintzen, zela esan, mode hori, zela da? Bai, GMD-isa. Hori da, GMD-isa moda. Eta, esan eban, Linuxean instalatzeko gaina izen, lortu neban, instalazioa egitea, Lutrizi esker eta beste bari probatzen, eta adibidez linternia zeukan F12-akin. Eta esan oso, F12-akin estimen gainera, azten dala pantaiatu botatzen, eta esaten dozu, zela dagoen, ez? Eta holako gauza pila bat. Osa, teklak begiratu behar dituzu, aldatu egin behar dituzu gaur egun. Eta igazten da hori, zuk esan dozuna, baina. Human Revolutionen igazten bada, pentsatu lehenguan. Eta, gero bestela hori, jostagarritasuna eta oso ondo dabil, oso ondo pentsatutako joku bada, baina, ostra, hori bai igazten dira gauza horrek. Norbaitek eskerrik asko txatetik idatzi mikroa itzalitan aukala. Piztuta naukan, pero ez zaukan OBS-ek detektatuta mikroa. Bueno, bai. Bentsat, eskerrak etzala bentsat hasi esplikatzen zeuria, ez dakit zenba galduko. Hori da, bagarri kaixo esan dut, eta landarrik alde gintiot ez dezuten ezentzun, ea Deus Ex ondo zahartu dan, grafikoki itzaiten beste inporta, baina bat mekanikoki o alde horretatik, eta hori erantzun du landarrik. Eta, nire aldetik demora gutxi izan dut jolasetan ibiltzeko, ibilizan aizena, obviamente beti zela Flight Simulator da, Crashana gutxitu zait, baina hendik atzo zazpi ordu terdiko galdi baten
5 ordutan ni joanean crashatu zin, beraz, hodik hor zeitzeu, baina ez dakit. Hori simulatzailean zerbait dela irakurriet. Así que hori konpontzen duten arte itxoen beharko dut. Eta gero ibili naiz, gero karriko deun albistetan datorren jolas batekin, eta zeurazki ordun aipatukoet onena. Oso ondo, nik uste dut ja eguneratuta, gure zetan jolasten ari garen, nik uste kareta eta hasiko gala, ez? Albiste asko dare, baina igual senduak ez joan zan hastian beste, baina bueno, interesgarria. Hori. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, gaurko lehenengo albistea, olako noizean behin ateatzen da jolas txiki altxorroietako bat da. Azken finean, posibleki entzungo zenuten azken asteetan, sare sozialetan, edo hainbat eduki sortzaileek Megabonk izeneko jolas batei buruz. Azken finean, indie bat da, pertsona bakarrek egindakoa, gizkiz banao. Eta, bueno, Vampire Survivors ezagutzen dezutenok eta bakizute gu Vampire Survivorsen zalea gehala. Klon bat dela esan daiteke. Kuriosoa da, esan dute bezala 2 aste dira atera dela jolasa, eta jada bere gila da Bedinad garatzaileak esan du, jada 1 milioi bat kopia saldu ditula Steamen. Más o menos, egia da, orain hasi zaizkit klip batzuk azaltzen YouTubeen Megabonki buruz, eta ematen du garatzaileak alako bat shortak igotzen zitula YouTubera, garapen prozesuari buruz, baina, bueno, más o menos jolasa orain da astebete txo batetik ireki da, eta enda iragarpen zabala. Eta, karo, 1 milioi bat kopia saldu ditu, baina hori albiste hau egin deun momenturako, edo anuntziatu zuen momenturako, ze posibleki asteukara pasa ostean, are kopia eago salduta izatea. Horitako bat, ni, ze hau da ibili naizen jolasa, sarreran esan duten bezala. Eta, bueno, jolasa ulertzegotan oso horrez zer da, Vampire Survivors bat da, baino 3 dimentsiotara pasata. Eta zagonuke beste diferentzia dela, partida bastante azkarragoa diala. Ze Vampire Survivorsen ordu erdi izan, ez? Eriotza agertzen zaizuna. Hasieran bai, gero, bueno, bai. Gero, dependitzen du. Bueno, jolasa hau 10 minutuko partida dia. Hortaz askoz azkarragoa da, askoz dinamikoagoa da, eta gero hori dauka, ez? Esan duguna, 3 dimentsiotan ibiltzean, pixkat, leheno mugimenduakin saiatu berbazinen eskibatzen, orain, mugimendua 3 dimentsiotan eta alturakin eta jolasean jardun behartzea. Azken finean, Vampire Survivorsen bezala, aririgon hor da ezin bat dator, eta horiek hiltzen dituzu, pasiboki, zuk ez dezu botoi bat osakatu horrera sotzeko, baizik eta erosi edo jasotzen dituzun, aukeratzen dituzun aktiboen bitartez erasotzen duzu, eta ero pasibo batzu dauzkatzu, kaso honetan tomoak dianak. Eta azken finean, hori, etxaiak tartean noizean behin etortzen zaizu eliteko etxai bat, eta arek sari pixka potologo emate izu, dirua jasotzen jumertzea eta diru horrekin gero kofre batzuk zein ditzazketzu, desblokeatu, pasiba, 2. mailako pasiba batzuk jasotzeko, baita ere diruakin beste gauza batzukin lehizke. Oso antzekoa da Vampire Survivorsena, baina bauzka diferentzi txiki batzuk. Momentuz, nik esan nuke, behiratzen jardun ez leheno Steamen, baina aurreti asko sarrera izango dala, ze 20 pertsonaia dauzka, 2 mapa dauzka, eta ero 240 misio baino gehiago esango nuke, 240 erronka dauzkala. Adibidez bat atzo jardun itzan saiatzen, dala pertsonaia ezin dezu mugitu. Eta partida gutxienez iritsi bertzeala 10 minutu hori pasatzera iristea. Eta, bueno, egia da beste pertsonaia bat, oraindik desblokeatu gabe daukadana
erronka horretarako behagoa dela, baina honekin jardun nintzen, daukadan horrekin, eta oso builda tokatu hartze ezkitzun objektu aktiboak edo pasiboak izen berote super konkretuak pasatu alizateko, ze ez dut lortu pasatzea ia zen. Eta, porratzen nahi bazute sortez... Gertu betzagon, ez? Ez. Pasateko gertu betzagon. Ezagun nuke gehienez 4 minutu aguantatu ditutela. Eta, proposamen hau probatzena ez zutenok, demoa daukazute Steamen eskuragarri, murreztutako, alde batetik demoa debalde daukazute ibiltzeko, eta bestalde jokoa bera murreztutako prezioan ari da saltzen, bedinat, 9,75 eurotan. Eta, niregatik, Vampire Survivors gustatu bazitzei zuen, nik gomendatzei zuet gutxienez demoa probatzeko. Egia da, nire demoan ibili nintzen lehenengo, pixkat jolas aldatu iten dalaz gauzatxo baten, zehara, bertzio finalera, erosten denera. Baina, nik uste demoakin nahiko ideia honan iten dezula jolasa zertaztoan eta nolakoa dan. Eta gero hori. Tipo nahi flipante izan behar dugu, garatzaile bat, gaina bideotatik entzun dut eta nahiko gaztetxoa ematen du. Eta milioi bat kopia saldu ditu. 10 euro horietan, gutxi gara bera, 10 milioi euro, estimeek 190 kentzen dizu, beraz, pertsonate 7 milioi euro irazitu kolpera. Eta jolasa ez da super komplejua egiteko eta, baina puntu hori asmatu du, umore puntu hori, Vampire Survivors bezalako joko engantxante horiek. Espero ondo erabiltzea diro horiek eta eduki asko sartzea honi. Vampire Survivors egin dioten bezala eduki debaldeko asko, eta gainera, ordainpeko zenbait gauzare bai. Hortaz, orain dinik ezagun nuke, ez dute aurkitu, lehen esan duten bezala, sarbide guztiarrean daun jolas badan edo 2.0 bertzioa dan. Steamen arabera ez, meintzet, berak garatzaileek ez dagoela marke. Karo, Steamen bertan sartzaren nien argita garbi jartxe hotxu, ez? Early access edo sarbide goiztiarren dagoela. Kasu honetan megabonken kasuen, ez. Nik uste eduki asko falta zeola, pertsonaek 20 dia eta desberdina dia, baino 2 mapa bakarri daude. Eta nahiz eta erronkak egon, mapa gehiago sartu ditu, arerio gehiago. Hori ondo gongo da, nik uste lan asko ez duela izango, mapa berri bat egitea. Baina, ondo jarrai dezala, eta laguntzeko norbait kontratatzeko entzat diru hau dauka. Gutxora era 7 milioi euro hiekin. Kuriosoa. Demoa eta hori zedin jozuna azken dina Vampire Survivorsen klona, azikera batetik ikusten da. Batez bai mekanikak berak, baina esperientzia hartzerakoan ez, honek arribitzi moduko hartzen zuzenak, eta usasko, barne dira azken finen, gauza berbera da. Eta irudera aldatzerakoan, ez da horren besterako saltoa bez, baina jokuek berabeako beste bizkortasun bat, horren mugitzerakoan, eta salto itxerakoan zelan soazen kokalekutatik. Eta badeko bere humoretxue, nahiko, batez horretan nabari da garatzaile gaztiala, bere humore aldetik, ez? Meme asko daude. Boomer sentitzen meme pila batean da hola. Baina oso ondo dago izan, eta lan honain dugu bitxo zemak klon dauzen Vampire Survivorsenak, eta honek arrakasta hori lortzi, azkenien, ez da horren errezesan nahi hot, gora ipatzeko dala. Eta aia, zutin jozun, apurka-apurke gehitzu eskero eduki gehizago. Naiz eta 1.0 edo sarbide goizterra atxien itxi eskero be, bainoko guzasko dekoz gehitzeko eta hobetzen joateko azken pinen. Hori da. Eta ikusi beharko da nola evoluzionatzen du. Oso simplea da jolasa, orain astutan aukan jarrita zea, trailerra. Trailerretik gauza bastante aldatu dira, egia esan. Baina, kuriosoa, Vampire Survivors bezala jarraitzen du estetika pixel art estilokora, egia da hau hobeto xo ikusten dela Vampire Survivors baino, pixka gehiago, hobeto. Eta hori, jolasa ondo dago, misio batzu bastante zaila dauzka, Vampire Survivorsen ikustet errezago dala hasiera, hau onena baino. Baina, divertigarria, esan duten bezala demoa probatzeko hor daukazute, eta gero zauek erabaki
konbentzitzen zaituzten. Eta oso ondo optimizatuta onbia da, 500 megako espazio hartzen da besterik, ez? Claro, eske Vampire Survivorsen txarra zan, bere garaian uste entzutela, ez dakit, Java edo olako, ez Java etzan, baina olako zea batekin egin zuten, eta orduan oso limitatuta zegoen. Baina aldiz, hau, nahiko ondo dago alde hortatik, tiroia 0 notatu ditut. De hecho, 144 FPS-etan dabilki denbora guztian, así que alde hortatik ondo egin du. Ez da, oberak egin duen zerbait optimizazio prozesua ondo, edo simpleki olako jolas batek beste ez du ber, eta listo. Bai, demoa probe, egiz izan eduki nahiko txudeko. A ber, azken fine joku hori da, esteko askoz gehiago bez, baina demoan aldozu ordu pare bat sartu errez batien, osake, probe jogoa. Vale, ba. Honekin beste joku batera, baita nahiko ezaguna izan dana, ez? Vampire Survivorek bestia provokatu da den bezala, Sandfall Interactive Studio frantzesak gogoratzen baldin badozu, eta nik uste dut oin Laster urtea maierako sari banaketak eta azten ditugunean berriz gogora ekarriko eskuela, daukagu Claroscure Expedition 33rentzako doako eguneratze handi bat. Eta, bueno, gaurkotze handi horren berritasun guztiak ikusiko ditugu. Asuntua da, bueno, esan dabela 5 milioien langa gainditu dabela Expedition 33, eta horrekin aprobetxatu da esateko badabiztela garatzen zela da baki berri hau. Etxai berriak zein ezustekoak aurkituko die bertan, baina ez hori bakarrik, baizik eta abentura ja bukatuta daukenei, zuzendutako buruzagien aurkako borroka sail batzuk omendare, taldekidentzako jantzi eta arropa berrixak, eta lokalizazio gehiago eta bestelakoa bea agintzen ditue DLC honekin. Eta, bueno, badakiguna da, hau izango dala adabaki bat musutruk izango dana, baina oraindik ez daukaguna da datarik. Orduan, garatzaileek ez dabe esan, adabakiaren kaleratze eguna noiz izango dan. Hori, 5 milioien kontu hori, zifra ikaragarria dala esan behar da, ez? Alde batetik estudioan lehenengo bideojokua da. Egia da, beti, ez? Dagoela komentari hori, India die, benetan India die. Ez? Da AAA bat jokua, baina, karo, erak ez die AAA bat enpresa, egia da, ez? Pixkate egin dabenerako enpresa txikia dala, baina agian ez da ohiko indi bat. Hori bekontutan euki behar da. Baina, bueno, egin dabena oso ondo indagonda, arrekasta onditza euki dau, eta posgarria da olako adabaki bat, musutruk, prestatzia enpresa batek, mimo hori ematia jokuari, eta nik uste dut horbe komunitatean onespena lortuko dabela, ez? Azkenian, larian egin zeban bezala bere urtean, nire ustez, bide oso antzekoa jarraitzen dabil kasu honetan Sandfall. A ber, 5 milioinare pintzaken hartu hor da, ze askok Game Passetik jolastu den, beraz, imaginatzen zifra horretan ez gehala kontutan hartuko. 5 milio salmenta, kepintzen da, ez dakit. Hori da, salmenta dire, ez toa Game Passetik, beraz. Eta bueno, jolasatik, bueno, analizia hor ekarri genuen bere momentuan irratzaiora. Eduki gehigarria sartzea ondo dago, nik uste historioa zail gutze zait gehiago aurreratzea adabaki horretan, igual balako puntero batzuk sartu itzazke lore inguruan zea, baina gehiago ez ikusten. Eta ero, esaten duna, aurkari zailak sartuko ditula, nik aurkari bat utzi nun ezin nulako pasatu, porque literalmente borroka perfektua inberdezu. Eskiba guztiak enbeituzu, perfecto, eta ero erasotzene ondo egin behar dezu. Hordaz, 5 hori ez nun garaitu, eta utzi egin nun. Gaina botzo horren atzean bakit zea zegon. Loreko historioan zati bat zegon, eta esan nun behira. Enaiz gai 5 hau pasatzeko, beraz, YouTubeen jarrikoet pasatun batek ze atzeti daukan historia hori ikusteko. Hortaz, 5 hori baino zailago atzaitu kurritzen zein izalaizken, egia esan.
Bueno, igual horrek aldetik hori, ez da saiak, baina olako eserri zen barik esan nahi dut, edo igual erronka edo misinio berezi moduen, edo nik ez dut jolastu horren ez dakitze, baina bai epatzen bien forotan eta badagoela lekuren bat, antzadanez, utxik daguna, edo bertan egon lehikela DLC-erako sarrera bat, edo boss barriz etxako leku, edo. Ez dakitze, aritzezuko gogandiko zozer, o... Kurritze zait toki posible bat, bat baino gehiago, maparen eskubialdean, toki bastante daude historioari daukionez ez daguna ezterre, eta mapa zati handia dianak. Hor agian egon daiteke sarrera bat. Baina esan detena, historioa ez dakit nola ampliatu alko zenuken, ze nahiko historia ampliatu alko zenuke, bai, baina DLC bat izateko ez dut ikusten, ze ja jolas berri bat ikusten egin behar dezula. Eta aprotxatu zau esanik, baitare komentatu dute, urrengo jolasare prestatzen nahi diala, eta posible dela JRPG bat ez izatea. Eta egia esan, ustetan analizian esan nula, urrengo jolasa ingoa duk, eta historia, ibiltzen mazet eta historia ulertzen badezute, jarraipen bat eman diezaiokezun gauza bat, ez dut ezango, baina alde narratiboa da jarraipena eman diezaiokena unibertso honi, nik oso egokia eta artistikoki zerbait berezia ikusiko nuke, engoa lukete JRPG-a ez dan jolas bat, beste motak batekoa. Enkajatu ez dakeena, justu lorean aipatzen dan gauza horrekin. Zaila da esplikatzea spoilerrekin gabe, baina nahi irutze zait ideia arriskutsua dela, baina ondo atera ezkeo oso ideia ona dela. Beste genero bateko jolas bat egitea, unibertso berdinean eta historia honekin irabatera lotzen dela. Hortaz, ikusi harko da, seguramente proiektu horrek urte askotara joko du, baina 5 milioi horiek eta diru horrek ondo launduko die, gutxenez, garape prozesu hortan diruaz bentsat ahazten. Bai, azkenien oine beste bake bat, beste lasaitasun badeki, urrengo etorkizunerako joku eri begire. Orduen, tranquili hartzi, merezi da bentana jaso dabe da jasoko dabe. Ze, egize da hori, azken finien estanda handize lortu dabela, Game Passien egon dela, baina joku egun txasiko da merketzen, joku egun txasiko da bertan saltzen, eta jentiek ja hor, puntu emiranteko, itxadoten dauz, berapen handiren batera, edo hartu alizeteko, eta ganera hori ze, esan dugune, urte bukaerako sari banaketakaz, gotizekaz eta bar, horbe jente askon begirada irakarko deuz. Osak hemen falteakin bakarra bendino arrakastan dizau da. Ados nago. Ez da oso joku garestia, ero, bai, ez da oso garestia izan, 55 € inguruan dago, jetxi dala uste dut, 55 € 50 eurotan mantentzen dala uste dut. Baina hori, ez da jeitsi, ez da beki deskontu handirik eta landerrik esaten da bena. Olako deskonturen bat arrapatzean jendiak nik uste dut aprobetxatuko da bela, ez? Azkenean nik adibidez ez dut hartu, batez ere denbora kontua gaitik, baina, ostra, geizten danean ero, igual, ja, ez da baitzaki erik. Eta hori, badakiz, ez? Deskontua sartu berkoa nuke, garatzaiek izan da, orain edo pixka beranduago azaroan sartuko nuke deskontua, jendeak erosi dezan, ibilidaien, gustatu dezaion, eta gero urte bukarako sarietan, jendea bozkatu dezan. Ze azken fina beti izate deuna, ez? Otsaian ateratzen den jolas bat, naiz eta oso ona izan, jendere askotan hype hori edo berotze hori pasatzen zaio, eta ero bozkaketan urte bukaran penalizatzen zaitu. Eta loretik hain ondo baldin badoia egiteko telesail bat. Eta horre funtzionatzen da, gero sari banaketarako. Oso ona izango litzake, baina zalantzan handiak ditut estudio honek, 5 milioi izan dugu, baina olako proiektu telesail baten sartzeko gaitasuna badukan. Zerbait, uste eta ipatu zutela, joko azkain zerbait egin bertzutela, baina nahizko gogoratzen zertza. Bueno, azkenien ez dire eurek sartu bihar, beste estudio ekostitxe bat unitzia da, eta bai, hori da. Baina, ikusi beharko da. Nere gatik, aurrera. Baitare ikusita zemotakoa. Ez irutu zaite, ez da gitadiez anime bat ingoa lukete, ez lukeen kajatuko estilo artistikoa eta unibertsoakin. Ja, oso berezia dauka. Baina marrazki biziun batzuk, igual, estilo artistiko berdina mantentzen, gehiago
beste mota europar batera gertuatuz, zerbait ona atera daiteke. Bueno, hori. PC, PlayStation Bost eta Xbox Series plataformetan dago eskuragarri gogoratu, Claroscure Expedition 33, eta gure, horre punto de miran, gure etorkizunean dago, hori da. Ja, itxeke berotu esku nahikoa, eta gube josiko da. Venga, beste albiste bategaz goaz, oingoan, Euskal Herri begire jartzen gara, erdizke. Segundo, jaingo duzun moduen, euskarazko bideojokuek topera gabiz, azken astiotan, hilabetiotan, eta gaur albiste berezi bategaz gatoz. Hidden Folks euskeraz goza dezakegu ja, oraindik aurrera, eta askutatuta dauen jendie zein objektuek bilatzie proposatzen dozkun bideojoku divertigarze, gure hizkuntzan dau, Josu Igoan ekasineri esker. Bera arduratu da, non dago Wall-E bezalako jokuen oinarrizek hartzen da bezan lana lokalizatziaz, berak joko testu danak hartun, esteko bikoizketari berez, baina joko testu danak hartun, da euskaratuen jauz. Eta betiko moduen, bere GitHub orrialdien topeko dugu itzulpena. PC-erako, GNU Linux, Windows edo MacOS sistema eragietarako prestatu dugu itzulpena, orduen bertatik GitHubetik instalatzaile deskarge, eta errez batien aplikalko dugu itzulpen hau. Zer topeko dugu bideojokuen? Eskuz marraztutako zuri beltzezko 32 paisaia interaktibo arakatzen ibiliko gara. Oso umore berezeko jokuek, batez etxeko txikizinari zuzen dute dau, normalen Josu kalako jokuek hartzen deuz. Baina, hori dela eta irudi zen soinu divertigarrezek ikusiko eta entzungo doguz, Adrian de Jong indi garatzaileen jokuen. 3 bat misio edo helburu proposatzen duzkun jokuek. Eta esan dugu modun, batez etxeko txikizinari zuen dute dau, baina, helduek gozatzeko jokuet bai egizan. 2017 estresan berez, sekulako arrakaste eskuratuta, bat sari irun bazan, Steamen sekulako balorazioa dekoz jokalaren aldetik. Eta, PC-ko bertxinagaz batera, Android, iOS eta Switch gaiuetan jolastu aldugu, kasu honetan ez euskeraz, PC-ko bertxina bakarri dugu euskeratute, baina, interesa badekogu, beste plataforma honetan topeko dugu. Bertan merezi deuen, ikapurtxue jokatu hot, badakitza espaldi geminautzeko peinatkidiek berak analizitxu eskaini dutxor, eta izan askorak hartzen dozte, eta oina probetan ibilinaz, eta oso txukun dau, oso divertigartze, oso simplie, baina partida laburrek errez batien botateko joku horitako da, eta hori ze, holako beste batez, euskeraz eukitzi azkenin helburuek eta jakitzi zerren bierdan, astarna horrek, pista horrek, gure hizkuntzan eukitzie, benetan posteko da, betiko moduen. Eta ganera, honegaz, mugarri dolanga garrantzitsue gainditzi lortu dugu, ze Hidden Folksegaz, euskerazko bideojokuen zerrendak 200 bideojoku biltzen deuz dagoeneko. Betiko moduen, itzulpen ofiziala dire batzuk, beste batzuk saliek einikoak, edo zuzenien euskeraz argitaratu diren bideojokuek, danetari egiteko gu gamerantziako euskarazko bideojokuen zerrendan. Eskertzeko da ez, jente egin dabe lana, bai saliek, bai garatzaiek, posible eitzeko. Eta momentuz guk topera jarratziko dugu negaz, badeko guz hainbat proiektu eskuartien, laster pare bat argitaratxe espero dugu, baina, joan gara pizkanaka honen barri emoten. Osak, horize, gamerantzia.eu sartun, eta betiko moduen goiko aldien topeko duzue euskarazko bideojokuen zerrandia. Lehenik eta bain Josuri nik uste dizkarrak eman, beste jolas bat ekartzatik itzulita. Jolas, haure oso berezia, esaten dugu askotan, ez? Jolas asko dauzkau, landerzuk izan zuen bezala 200 itzulitako jolasen langa jarrai pasatu dugu, baina gainera jolasak genero aldetik oso ezberdina dauzkau, eta mota honetakoak, Wholesome Games horietakoak geneuzkan, baina alako puzleare ez dakit deitu honi, baina... Bai, nik izan hori ez, non dago Wall-E estiloko ontakoat, nik ustez ez geneukala, eta ondo dago, eta bat esan ezuna, marrazkiak oso polita dira, ez dakit ze esan, pena dan ondo dagoen txuribeltzan egotea, ze koloreakin hobeto daiteke, baina txuribeltza izateak artistikoki balio bat ematen diola irutzen zait. Eta, hori izan zutena, publiko zabal guztientzako ite ditugu jolasak, eta hau, esan ezuna, bat igual, etxeko txikientzat egokigarre izan daiteken jolas bat da,
eta hori ere ondo dago. Eta, bueno, berreunena esatea, nik uste Kimeraontziatik esan beharra ukaula honekin hasi ginean ez genula inolaz espera zifra hontara iristea, ez da pentsatu ere. Zego, garai hartan ibiltzen ginean oso denbora librean egiten zan gauza bat zen, orain ere bai, gehienak, baina laukatu geunden eta orain komunitate polit bat sortu da, eta eta zuek igual ez dezuten zuzenean ikusten irratzaiotik, gu itzultzaileen Telegram taldean gaudenez, eta interesa baldin bako zute bideojoku bat itzultzeko, gonbidapena bilatzen dizuegu bertara sartzeko. Ikusten da, jende aktibo dagoela, eta aurrekoan egitzean eskatzen daitez zerrenda bat egiteko jendeak apuntatzeko zejolaz aidan itzultzen bazdaien egon solaperik. Eta esan oso ritmo honean dijoa, eta azken finean esan duguna, ezkera profesionala, baizik eta hau da komunitateak egiten duen gauza bat, tartean baude jolaz batzuk profesionalak ere euskaratu dituztena, baina gehienak komunitateak egin dakoa dira, eta nik uste nahiko auzolan politala eta asko eskartzekoa, bai Kimeraontziatik eta baita erabiltzaile eta euskaldun bezala ere. Bai, zalantzari barik, ningo zalantzari barik, kristolana dagoen mendatzien, eta nik uste gorantza doala, ez dugule atzera momentu baten bez, osake kometan dugune. Etorkizunien ondino gehiago gongo dire, etorkizun hurbilen ganera. Hidden Foxen da dinotena puzzle joku dala gehizen bat da, egize da non dago Wall-in antzeko oso zer dala, bari ez da, dikozuz, objektu da pertsonaia piloa marrastute, baina beko barran, agartzen atxuz, bilatu bihurtu zuzen objektu pertsonaizek zehazki, ez? Eta batzutan emoto etxu alako astarna moduko bat, dauela, ez dakize zuge, ez dakize arbolatan, ez? Da hori apurbet bilatu bihurtu zu, orduen, esan leke, ez? Puzzle, kutsu... Igual ez dago begibiztan, oza, bilatu behar duzu, eta zerbait mugitu behar duzu. Nik hori behar dauka probatuta, alabakin, bere garaian probatu noan, eta nik ustot, berak esaten duen bezala, grisean egotian jokua, ez zotala, garaiak mentat sartzen, baina, bueno, ikusiko dugu, ez, politxa da, eta nik ustot, beste saiakera bat egingo dugula, bat ez behin itzulpena euskera zeukitza, arrazoi gehixokin. Ondo, hori da bidie. Bale, ondo iruditzen badatxue, labur dara pasatan gara, aipatu behar da, labur egiteko guzela, oindela saio pare batetik, orduen, albiste barritxu, beste batzuk sartxu gauteko guz, baina, bueno, tanak nik uste dut, nahiko interesgarritxu dizela, osake, merezi deu errepasatan joati, Hideo Kojima hasiko gara, Metal Gearren eta Death Strandingen arduratu negaz. Bueno, Kojima Productions taldien 10. urte hurrena ospatu deu Tokion, eta bertan Beyond the Strand topaketie antolatu eban Kojimak. Death Strandingeri buruzko barritxasunek eskaini deuz, baina hori baino garrantzitsua izen da, bere bi joku barrizen inguruko informazioa. Alde batetik, 2023 urte bukaeran ezagutu gendun OD beldurrezko abenturie, eta trailer barritxu bet eskaini duzku Kojimak. Ez da askorik ikusten, baina bai apurbet jokuen nondi joango dan, ez? Eta, jakitzen gendun, baina ondino gehiago aipatu behar da, PT, ez? Silent Hills. Alboratute gaitu zen Silent Hills horren, oinordekoa dala zainleke OD hau, ez da? Bertan, trailer cinematiko bat erakutsi dozkue, batez gelatxu bet erakutsitze, trailerra noki deitzen da, ez, ate joka ibiltzena, eta horrega zer ikusizedekon bidizo bat itxi dozku. Bertan Sofia Lillis aktorie beha agertzen da, batez erakutsitze zelako motion capture maila ikaragarrizedekon jokuek, Death Stranding bigaz be agerizen jartzen bien, baina esango neke ode honegaz maila ikaragarrizea dela. Nik ezagutzen eban hori, Dungeons and Dragonseko pelikula, azkenengo pelikulako hau, Honoramon Thieveseko esan druida, ez? Hori da. Ez tozuenak aurpegisa gola ipintzen, hoxe da. Eta hori, hori gara eta kamara pilo bategaz, ez? Motion capture jantzizegaz zein arpeizen kokatute, inasko garatzen izenagaz, baina, mugimendu ekartzeko objektuekaz. Eta, oso ondo enge dago egiz izan, eta jokueko lako maile badeko norokorrien, Kojima daliz jarraitzen behar da, ez? Baina oso maila handiz erakusten dugu. Tamalez ondino, esteko kaleratze datarik odek, baina bai izan behar da, iragarrezan moduen aipatu biena, Xbox Game Studios markapien argitaratuko dabela Kojimak, orduen Xboxen eta PC-en ikusko dugu, baina lasai ze PlayStation gaiuetan be
estreniko dala aipatu du Kojimak. Hortez aparte, bai. Barkatu Lander, ikusten gabizena, azkenean trailera ipingi dau, bai, hau nok trailer hau, eta daukogu barrenean ikusten, eta honek in-game movimentua die, hau da, gu jolasten hola ikusiko dugu, ez? Ez dakit, seguru bai izango da in-game, ez dakit, seguru nik zelako izango da. Karo, berez ez da berakutsi jokagartasunen ez, Izan ahalko litzake, ez? Bai, baina detaile asko dauka, ez? Azkenean, bueno, oso, igual dare oso bideratuta, eta ia igual aurrez jetberizatuta, baina, eskuen mugimenduak eta dana da, pasada da. Claro, aldi berien, ez da aipatu guztu dute, lehen pertsona hirugarren pertsona izango da, baina, claro, olako aktore ezagunekaz eta igual lehengo pertsonara pasetie, ez dakitze, hori bilatuko da ben edo ez, baina zalantza hori dukogu ondino. Lander, ez dakit informazio neko salduan eta, baki peten Benicio del Toro zan zea? Ez zuzendaria zein zan? Zen Death Strandingen agertzen dana. Guillermo del Toro. Guillermo del Toro hori da. Guillermo del Toro ere baki gugamen, zeustet Guillermo del Toro petene bat zegoela atzean historioan edo. Bai, ez da gero Death Strandingen agertzen labe bai, bastak itxamen aipatu da benek izan, oden egongo dan edo ez. Vale. Eta bestalde ez da zen, Kojimak erakutsi daben joku bakarra, bueno, Physint deitzen dan, Physint, isilgordeako jokuen barretxasun txiki bat eskaini dozku, kartela erakutsi dozku ez, apur bete protagonistie, ez guztiz, baina ikusteko aukeri egaz. Ze, bueno, Physint hau berez Metal Gearren oinordekoa izateko helburu egaz sortu du Kojimak, barriro boltegu dugu ez, isilgordekako generora. Eta, bueno, aktore nagusitek bai estatu deuz, Charlie Fraser, Don Lee eta Minabi Hamabe aktoriek parte hartuko da proiektuen, orduen, kasu honetan arpei zagunek ikusteko aukeri euko dugu, badakigu Kojimari zinemi eta ez, ikusentzien euskal munduek asko guztiak zela, orduen beti aldaben egin hortik joko da bela. Baina, bueno, posteko da, Kojima ikusti barriro genero honetara bueltetan, espero dugu seriotasun horretatik apurretu urrunduko dela bai eta Metal Gearreko betiko erokerizek ikusteko aukeriko dugula. Bueno, kasu honetan Physintek esteko argitaratze datarik ez plataformarik, osake hau luzerako doala esan aldugu. Artez de logo, Kojima bereakin ateatzen dan pertsona da, Osea, galtzen du Konamikin Metal Gear Solid, bueno, antzerako bat egitea joa Physint. Galtzen du pete, baitera joa beste jolaza izena aztu zaidana. Bai, ode gaztu da. Ode. Igual Death Stranding ez dakigu, baina igual bere momentuan Konamik ere ez ezan zion, izan algo litzake. Baina, bueno, kuriosoa. Azken finean, neko tipo berezia da, onerako esaten dut, neko zuzendari berezia da, eta bere historia beti da espektakularrak eta askotan zoroak bai, Landerrek esan duen bezala. Eta lortzen duen, ikusita Metal Gear Solidekin ze itxura hartu duen, Konami solamente aidala arduratzen remasterrak egiteaz, que ondo da, hola, remasterrare, ze jola zona dian nahi, remaster honain da, hona gehatzen da. Baina zerbait berria berda, eta nik uste Lander zu batipat Metal Gear Solid zale izan da, Physint honentzat gogo handia izango zula, ez? Bai. Death Stranding adibidez ez dut heldu ganoraz. Bai gugot, baina ian noraz temporizkatzi dautetan. Baina, bueno, ni beti gugot Metal Gearren antzeko zozer eukitzi, Metal Gear barrezek edo remake guzti bat esan egitxo guzti, Ez bakarrik irugarren hartzi, uki bazela hainbat remaster, hainbat remake, igual beste sarrau batzuk behartun lehik, apur bete histori zaboro biltzen jarraitzeko. Baina beste goza barri beti ikusti beti apostekoa, eta bueno, Kojima onerako da txarrerako kristotipoa da, osake, ia segaz datorren etorkizunien. Aurrera goaz bestal bezitxu bategaz, lehen Megabonka aipatu dugu, Vampire Survivorsen klona, baina Vampire Survivorsek eguneratxe eta barritxasun barrizek gehitzen jarraitzen deu. 1.4 bertzinogaz online kooperatiboa gehituko dabela iragarri deu Ponklek, aspalditxik espero gendun zozer egiz izan, tokiko multo jokalari ze badeko jokuek, ondela urte eta pikutik izango neke, 2008-tik. Baina, bueno, berak brometan esaten dago moduen, Ponklen bidizetan ikusten dago moduen, baina inor ez da batzen sofan batera jokatzeko, osake Vampire Survivors sarera bideratzeko lana indabe. Lau jokalari bilalko dire batera online kooperatiboan,
aurretik magian eta arazoan jaialdiz ezana, ondino kaotiko hauen bilakatuz. Eta bueno, ordainpeko DLC-en kasuen dinoenez, taldeko jokalari batek eduki gehigarren bat badeko, beste danak probetako aukeriuko dabe, osake, nahiko eskuzabala, betiko moduen, ponkle. Eta bueno, ez da izango barretzezun bakarra antzadanez, ze 1.14 da bakizegaz beste lau mekanika, dosaugarri barri getxuko da bezala ipatu du ponklek. Ondino ez deuz iragarri, antzadanez beste bat astion iragarko deu, eta gero bestik bastakigu zema denpora birko da, baina apurka-apurke iragartzen joango da. Eta kaleratze data sastu barik, 1.14 eguneratzea hau udazkenin estreneko da, oza, ja laster. Betiko moduen PC-erako, PlayStation, Nintendo, Xbox kontsoletarako, eta Android zein iOS gaiu mugikortarako. Bueno, lehen gauza, online nahi daukionez. Zorame totala izangoa, zenbait, zeu bakarrik bilita zenbait objetu hartutakoan pantaila zan, flasheo konstante bat, imaginatu lau pertsona aldi berean, bakoitzat bere kombinazioekin bali baina, hori imaginatzen dabe bai, asko zailagoa izango dela maila zigotzia, ez? Osea, erdi banatu egin beharko da, azkenean hiltzen dien etxaiak hasieran bentsat, banatu egingo dituzuetan honartian, lortzen dituzun esperientzia, eta orduan, progresioa motelagoa izango da, eta danon artean lortuko duzuen igual boterea, ez? Berdindu bezala egingo da, ez da zuzte? Bueno, bakoitza bera aldetik bajonik, Hori bai, karo, seguramente interesanti izango da banatu eta gero bukaeran elkartzea, ez? Hori da, bai. Hori estrategia bat izango da. Ez eto, karo, lekuko etxeiak hiltzen diena, lagatzen dituen, ez da, bitxiak erosela ditu, karo, danok hartzen baldin magabizi berdinak, orduan banatu egin beko ginuke esperientzia, eta pantaila batzutan igual hola inbiako da. Bai, ez da, erronka desberdina moten dau, gero, zentzu hortan. Eta, bueno, aritzek izaten dana, zuk izatuzun egia da, bukarako fasera iritsi eskero danakin, hori ez da gongo inore aklarako danik. Nik gura dut bentsete hori itxi, esperientzia banatzi gura dut, posible bada. Izen biherrien danak barra bardine partekatzi, bakoitza bire bidetik juti, eta ikusko da hama iran zelan heltzetan bakoitza. Aber, iruro daukau da probatu berko deu egun baten, ez? Bai. Eta honetan, Hori da. Baita, DLC-a dauzka baten batek? Nik oinak esko guztu bakarrik. Nik lehenengo hartu neban, rollo japoniarra aukitzen manada mapar aldo llegaz, hori bai hartu neban, baina gero Castlevanianak eta honek ez dut hartu. Nik ez dakit danak dauzketen, pero gehienak bai. Bueno, probatuko dugu. Bai. Nik lobia sortuko nik. Hori da. Eta gero, Lander hori, esan behar nula, trailerra ikusteakoan bukaeran justu dauka, ikusten da pertsonaia baso batetik moguan, eta eskeletoz jantzita dago pertsonatik aurkitzen da. Hori koina bat, ose da. Bai, ponkleen zorak ari zedira. Nahi zonatzeit hori, gogora ekartzeitzea. Jolasau nola zan superfamatu bintzana, bi eskeleto daugena nahi adiana eta, Undertale dinezu? Baina astebantzik ez? Ez zaizu irutzen Undertale izala ezkera, Undertaleen zea bat? Igual bai, igual ziliko. Bueno, oin esan dozula, Ez dakit, emeraldi hori eman behagertzen da, ez? Justo nahi beratzen delezeak, badauka ni begai bat. Igual da zure berdina, Lander, Legacy of the Moonspell. Hori da, bai. Bai, hori badaukat ni begai. Bai, gero, justo azkenengoan irten dana, aurtengo apirilan 10 zebena, badaukabe kalabera bat, eskeleto oso bat, edo. Eta igual horregaiti da, ero Undertale. Kolaborazio bat, ero, esaten duzu? Bai, holako zerbait, ze azken finean kontrakin egin zuten, Among Usekin egin zuten, Castlevaniakin egin zuten, Bai. Zeadik ez Undertaleekin. Aukera badauz, hori zalantzari parik. Eta igual Riotegaz behin leki ez da, untxe bertan Riot Gamesek estrene deu, azkenik bere bisa KO, double KO, ez dakizena oskatzen da ondino izan, borroka jokuen aurreti asko sarbidie ja kaleratu dabe, hainbat beta itxi eta irekin hostien. League of Legends zen doako borroka jokue da, PC-era heldu da momentuz, eta orain arteko beta probaldizen moduen, pertsonaia mordoa, borroka piloa eskatzen duzkuz, naiz eta 0 denboraldiz egaz da bizen. Orduan, jentireneko guztiako lamoten deu, dalako tag team ez, taldeko, bikoteka ebilko gara bi taldetan ez, borrokan, olako bidimentzinoko borroka joku honetan. Eta hainbat... Brawl Stars estilokoa, ez? Esango ginoan. Eso, inondik egin abez, Brawl Stars, que bako da.
Hau Oleko da... komentatu inoan, ez? Tekken da Borroka jokoa da, bai, Tope. Bai, honek ez dago Brawl Starsen antxik, hau da, azken Bai. finean, Guilty Gear da beste hainbaten, edo Marvel vs. Capcom, eta beste hainbaten antzekoa esango dugu. Beitxu. Zero de modal honetan, ja, 11 pertsonaia gehitxu da bez, 10garrena Timo izen da, eta 11garrena ezusteko nahi du jakune Warwick, bueno, League of Legends jokalarizeko ondo ezagutuko da bezenak. Eta, bueno, gauza piloa iragarri dabez bi keio honentzat, 2026 urtien posten boraldi egongo dire guztira antzadanez, bakoitzien pertsonaia edo heroi barrize gehitxuko dabela paizatu dabeli herriotekoak. Eta ganera, sali kantolatutako txapelketak eta ekimenak babesteko gogoa aipatu dabe, aurten 22 ekimen babestuko dabezela aipatzen dabe, hasikeratik. Ebo Francetik hasiko dire, Eboko oin egondan txapelketetik. Baina, beste hainbat ere egongo dire, bizakeio hau zabaltzeko. Eta, bueno, antzadanez, nahiko itxura politxe, jentieko ondo baloretan du. Nik ez dut jokatu, Zesto astimetik, azken finen, neoz bajatuko dut. Igual jakingo dozu, azkenean rito launcher jarriako da, ez? Hori da, bai. Eta ezarretu betare, hemen, damiatzea. Kerneleko antitxita, eta dudan Linuxekin ezingo da jolaztu. Ez naz entereik izan, baina, bueno, ja beste launcher ba bierda belez, apurbet, galbana hori, nagi hori emote dozte, probeko tan, Bai. Eta hori zen, nahiko itxura politxe, bi, Jinx, Ari, Yasuo, Eko, ekizuez, ezagutzen duzu ondo bertan agertzen ditzenak. Suposatzeot ez da bezala sartuko horren beste pertsonaia ezagun, lolen zenbat eloi dauz, aritz, gaur egun zenbat txapeldun dukoz. Bueno, ez dakit, ni aspaldi izten naizela biltzen, baina 150 ezagun nuke badauzkala ja da. Bitxu, badeki ez nahiko txaukeratzeko, gero seguru beste joku batzetako gonbidatuk eta jartzen duazela bai, orduen horrekiko dabe nundik tiretu. Baina grafikokin ego politxe, irudimentzioetan egin dago jokue, baina jokarretasune bide da, eta, bueno, eroiziek euren mugimenduek eta abilizitzen mantentzen da, bez? Timo ikusten da hor, ez? Zonin apurbeteitzen, urrutitik erasotzen, bere perretxikoa jartzen eta nahiko txukun. Osak, ia, zelandoan hobetzen joku hau, ondina aurreti asko sarbidien dau, osak, hobetzeko geuza asko duko deuz, bi izakeio honek. Ikusi beharko da nola ateratzen da, nik ondo irutzen herriotek agertu hori txapelketa lokalak eta babestuko ditula, nik uste hortik estena kompetitiboa sortzeko aukera eman dizaiokela, adibidez Smash Brosakin sortuta dagoen bezala, nik uste importantea horrela azten dela, ez? Jendea erakartzen eta hautara aksesiblea inez mundu guztiarentzat txapelketatara eta komunitate horiek sortzen. Hortaz, nahi hori irabaki hona irutzen zait. Gero, beti eukiko ezu limitazioak lokalke egitean, eta zea Eta damien izaten duen Riot azken aldian, bai Lolakin eta baitare Valorantekin zeakin dago, kernel mailako antitxitakin. Ez nitzake harrituko jolas hain kompetitibo mota honetako baten ere horrelako zerbait sartzea. Beraz, pena bat Windows ez daukanantzat, edo Windows daukana, baina ez duna nahi olako gauzak instalatzen ibiltzen zat, ezingo bibili. Pena bat egiz izan, Suposatio da azkenean animiko dizela denporiegaz. Baeki jokalari pilloak, kriston basie, eta aldatetik bardin izango dutxi, baina, bueno, ia pizkanaka hori alboratzen doazen, eta plataforma guztiz darako izten doazen. Bai, hori interesante izango dana da, bueno, Steam OS eskuko kontsoletarako eta hori pixkat zabaltzen doian einean hor presio pixkat sortzia, baina egia da, azkenean neneiko nitxokoa dela, ez dela asko saltzen, eta tranquilamente biziko dela rito hori barik. Egiz da bai, oinartien eurek esan jokuek gizago ondira bideratute teklatu gazta zago gaz jokatzeko. Ez da bera esan gure zebez, bez Steam OS jolastu leike, oso horretokan volantxe jolastu leike. Baina, klaro, oin bizakeio hau, gezau dela gintiegaz edo borrokarako stikekaz jolasteko, igual bai komeni da beste Steam-dekerako prestetie edo beste hainbat alako gaiutarako, mando gaz jokatzeko. Orduen, igual ikusten goaz, dinotena apurka-apurke. A ver. Nik uste izena etorreko ala 2 times KO, porque
aurkarien bi pertsonaiak garaitu Bi berritu zelako bider partida ez? zeko. Osea, biren kontra Hori da. delako. Hortik etorriko, ala, gero nola pronuntzatzen, egia zen, inoiz ez dut entzun. Dakien Hori bat. euskeraz bisko izango da. Bizko. Hori da. Venga, beste lagurtxu bategaz goaz, astute okidugu aipatu barik, baina Tokyo Game Showen Yakuzan joku barri bet iragarri txikuso gendun. Ez guztiz barri ze berregite bada. Yakuza Kiwami 3 iragarri deu Ryoga Gotoku Studiok eta Segak. Otsailaren 12 estreneko da PC, PlayStation kontsolatan, Switch Bizen eta Xbox Series gaiotan. Eta, bueno, ez da inolako ezustekoa izen, usto komente gendure erratzaioan berez eskapenak gela Segakoari, Yakuzan webgune ofizialien agertu zen, Kiwami 3 iragarri aurretik. Baina, bueno, badekoz beste gauza interesgarritxu batzuk. Ze hirugarren jokuen berregiti izetiz gain, beste espantzino moduko bat gehituko dugu, Dark Ties deitzen dena. Bertako Yakuza 3ko gaiztoagaz, bere historizoa ezagutzeko balizoko dozkune. Yakuza 3 da purbet sagako joku gorrotatu esango dugu. Asko nahiko sartitut eta nahiko txarto ikusten bien bere garaizen bai egiz izan, PlayStation 3-ako estren esan lehenengo Yakuza izen da, apurbete alboratute geratu dan joku hori da. Osake postekoa, remake bat jasotxie gaur egun sagi topera da bien bitxartien. Eta apurka-apurke ikusagitza ikustenkoa zan, badakigu, borroka sistemia apurute egunetuko da bela, bestelako eduki batzuk eukiko da bezala. Baina, bueno, Okinawara bueltetako aukiriko dugu Kiryugaz, beste joku danak aurrera jarraitzen da bitxartien. Jo, Lander, zea da, Yakuza da, nire uste azken aldean, saga bat, jolas gehiena dena ateratzen denbora gutxian, Pasada. Zenba joku dara Yakuzanak? Zango dugu saga nagusi zen 8 dauzela. Bueno, 8, 9 berez, Yakuza 0 daue bai hortik. Eta gero, gero spin-off pila dekoz, Judgment agortik, Yakuza Kensan eta lakoat izlar diaro japoniaren girotuta dauzenak. Bueno, guza pila dauz, oinik itxi estrenedan. Bai, pasada da. Eta ez da hain zarra, ez? Osea, azkenengo urte zain bestetan. Osea, oso komprimatuta dagoela, ez da Final Fantasy bat bezala, azkenian urte askotan, joko asko, baina eske hau. Bai, Yakuza 3 berez, 2009 garren urteko da, apurbete kokatzeko. Bueno, euska urteak, Bai. Urte. Baina, igual, tare ditue, joku, osea, proportzioan, Final Fantasy sagaren erdian. Osea, denbora erdian, hainbeste joku. Bueno, eta... Bai, gero... Esan Lander. Ez, gero egitze dela, egon dizela joku asko ja kaleratute, eta gero barriro berpizkundu bat egon dela, PC-erakoa bat ez PC-en ikusi dugu joku danak argitartu lehenengo aldiz, eta justo Segakoak horren inguruen komenta da bai, ez da, hori izan dela sagie bizi berritzeko eta mendebaldera ekartzeko bidie, beste plataforma batxetara erutie, oinartien beti PlayStationeko erdi esklusiboa izan da, Nintendo dio pasi izan da, Yakuza, baina ez da guarrakastan direk ukin bertan, oinartien. Eta orduen, horreri esker, karo, ikusi dugu joku piloa, entzutu gendu, estrene da Yakuza 0, estrene da Yakuza bat, eta, bere ezin da bena da, porti PC-era, eta gero Xbox-era, eta beste plataforma batxetara, ez. Orduen, benetan, ez da bez horren beste joku barriatara, alde batetik, baina bestetik bai, ez? Remakeen artien, remasteran artien, eta joku barri edo spin-offan artien, topera gabiz, eta ondino gehiago datoz. Iragartze dau dagoeneko Stranger Than Heaven. Ez da berez dakigun negaitzik Yakuza sagako jokue, baina bai izango da Yakuza antzeko spin-off bat edo beste zuzer. Osake hori martxan dabil, eta gane nahiko itxura politieko. Nik kantitatea baino gehiago ez datenun, azken bolaran, zezago nuke, erratzaiotik, 3 hilabetetik behin Yakuza berri bateatik egikala hitzeiten. Bueno, berria edo, esan dezuna, remasterra edo ordenagailu datortzera, baina ojo, tope dabiltza. Nik uste eta tope baldin biltza dala jendeak gusturatzen dulako eta biltzen dalako, beraz. Osa ez da nire zagaza gustokoa, baina jo, jendeak gustoa hartzen badu eta gaina kantitate asko hartzen badizkiotzu, ongi etorri. Baina segan, urrezko, arrutxa barrez ez lantzari barik. Bai. Venga, Yakuza datzen izten dugu, baina Japonian gelditzen gara, asteburunetan, justo aipatu dugun Evo France, txapelketa horretan, beste
albiste nahiko posgarri bet jaso dugu. Dragon Ball Japoneko Fighters pertsonaia garrantzitsuenakin, Barkatu, Lander. San. Japoneko pertsonaia garrantzitsuenakin, no? Hori da. Bueno, Doraemon eta No, saga, horte ero. bai, baina. Bueno, Dragon Ball Fighter Z-ak biziri jarraitzen dugu, 2018ko joku berez, borroka jokue, Arc System Works eta Bandai Namco batera kaleratu biena. Baina pertsonaia barri bet jasoko dugu, Son Goku Super Saiyan 4, Daimako Son Goku Super Saiyan 4 gehituko jako datorren urtien. Eta horretaz aparte, eguneraketa adabaki barrize jaso dugu Bandai Namco joku honek. 1.40 doako eguneratxe egaz. Borrokalari guztientzako horrek aldaketak eta beste barritasun batzu gehitu da bez. Orduen, ja hil egondan joku bet, ze ordutik ona jaso duguz beste borroka joku batzuk, bai Arc Systemenak, bai Dragon Ballanak, naiz eta bestelako genero batzuk ikutu, baina egize da Fighters eta berez nahiko alboratute geratu dela aspaldi honetan. Eta hori lortu dabe, bizi berritzi, ze azken Sparking Zeroen zifratara, jokalari zifratara aldu da Steamen, Fighters eta asteburu honetako eguneratze honegaz. Osake postekoa, ez dakigune da, helburu badan jarraitzi eguneratzen eta oiniko usageiz hau gehitzen jarraitzi, ze bai falteiako salako funtzionalitate, oinarrizko funtzionalitate eta mekanika batzuk, adibidez, plataforma arteko jokue, edo aipatu dugun Steamosen edo GNU Linuxen euskarri ofiziala, balako gozatxo falteiako jokueri. Baina, postekoa, Son Goku bera 2026ko udaberrizen helduko da, baina esan dugun moduen, bat 40 eguneratze hau ja estrenea da, dagoeneko estrenatu da PC-en zein kontsola danatan. Eta galdera bat, zuek, Daima onjokan martxan dabil? Hore bukatu zan, Ez, ikusi bukatu duzu, zan. 20 ataltzu izen ziren berez, nahiko laburtzu da, orduan aspaldi. Eta ikusterik ikusi nuen? Bai, nik ikusi nuen osorik, bai. Eta txukuna, Bai, etxeko bai. Igual azikirien nahiko jartzu azten da, eta gero amaierarako atalagia ingerra galtzen da bela esan behar dut, baina, bueno, horren laburtzu da etxola ardure, oza, tragoigola guztezkero guztuko da, bai. Ia ba, egun ematen. Dore patute, ja, sartu behar dugu, Daima ez dago euskeraz, baina pentset tragoigola super bai egongo da euskeraz, datorren hastien, urrizen 22 estrenetan da primera plataforman, oza, que, bueno, pentset Son Gokun aventura barri batzuk euskeraz ikusteko aukeri ikuko dugu. Hori da. Gaineko denpori dekogu, osake laburrekaz jarraitzen dugu. Aspalditxik jarraitzen dugun indie joku bet, azkenik estreneko dela jakin dugu. Skate Story abenduaren 8 estreneko da. PC-erako, PlayStation bosterako eta Switch birako. Ez pauzun ezagutzen dalako Tony Hawk aldi berien histori nahiko psikodeliko eta oniriko bategaz batzen daben abenturatxu bet. Izango gara olako kristalesko skater bat infernutik ies egitzeko helburu gaz, orduen. Tony Hawken jokuetako hilko elementu guiko dugu, trikimaiok etxen ibiko gara, erosten, gure abiliziko betzen. Aldi berien, alako histori izo nahiko berezi bet jarraitzuko dugu, diaborren kontra enbier zenegaz, bertako infernuko beste bizilagun batzuk ezagutute. Eta orokorren nahiko itxura politzeko Sam Eng garatzaileek, usto bera, pakarriko krespan abien, garatzen dabilen joku honek, Devolver Digitalegaz batu da, argitaletxe zagunegaz joku hau estrenetako. Osa que, bueno, jarraitzen bergo da, dinotera nahiko itxura politzeko. A ber, originala bentzat bada, skateeko jolas bat nahaztea alako historio skateeko jolas eta bentzat inolaz ere ez dana hon, eta artistikoki oso berezia dana. Ikusiko da, gero ez dakit hona txarra izangoan, baina originala desde logo bada. Eta artistikoki, bizualki, neko ondo sartzen dana iruten zait. Bai. Así que ikusi beharko da. Bai, eta ganera ikusteko eta probetako aukerie badekogu jadanik. Jadanik esparkatu ordu erdi barru hasiko da. Ze Steam Next Fest jaialdize bueltan da. Betiko lehundaka demo batuko duz bertan, eta horretako bat, Skate Story bera izango da, orduen probetako aukeri guko dugu. Joku gehiago gongo dire bai Steam Next Festien, betiko moduen, Steam abiatu eskero bertan, saltoki zen topeko dugu ataltxu berezize, bilatzaileegaz hainbat joku topetako, eta joku euskaldunek begongo dire bertan. Bilbotarrak diren nagusi batez be, Segawa Games, Darby is Here Forever jokuegaz, plataforma jokuegaz egongo da demotxoa orkesten, eta bestalde Relebo Studioa Terrifier di Arcade Gameegaz egongo da baitxe, baina ez da bakarra, egon dela egun batzuk aipatu genduen Kofoin bertan egongo da, Luis Snellbach garatzaileen eskutik, osea que, bueno, joku euskaldunek badekie bere presentzize
Steam Next Festien. Hortaz aparte, Ultimate Ship-Raccoon, Reanimal, Winter Burrow, bueno, joku pila dauz ikusteko, eta betiko moduen ekorreza da, topeti honek eta interesetie zure gustuko joku horregaitzik, baina batez behin interesgarren izaten da, gentien zerrendak, topeta bezen altxorrorre jarraitzi eta holan pizkanaka, batez behin indizek ezagutzen juteko aukera ederra izaten da Steam Next Fest. Lander ez dakit urrengo asterako, baina amaitzen danean, imaginatzet beti bezala ekarriko diguzula aurkitu dituzun altxorren zerrenda, ez? Ia tartitxu bat duten jolasteko, izan jokularra dauz jokatzeko, baina bai, desde luego zerrendak ikuskotaz, da seguro berotuko nazela bat emategaz, itxura politxedeko nagaz, eta saietuko naz probetan bai. Oso ondo. Ez dakiz lan guazen denporaz, besteren bat sartzeko tarte ditugu? Ba, igual azkenengoak azkar-azkarrain ezkio bila sartzen ditugu. Perfecto. Bueno, hau igual Damien etxada gehitxu hau. Ez dakit, Damien zuen salizaren, baina... Bueno, ni ibili nintzen, hortan, eta bat ez bigarrena, ez dakit zaitxe daukat, recuerdo gehiago, gero hirugarrenera ibili nintzen, eta, baina, karo, ez die lehengoen bezalako honak, eta, bueno, Broken Sword, The Smoking Mirror, Reforged, birmasterizazio bat izango dau, eta, bueno, berriz aventura grafiko honen hirugarren bertsioa, ez da? Egon ginen komentatzen taldean, nik azkenean, bai, sarra jolastuta ninguan, eta enekixen egon zala, tartian aurreko bermasterizazioa, baina aldaketa ugari egin zotzen, atal batzuk kendu eta da nahin zotzen, eta, bueno, jendiari orokorren etxakon guztago hainbeste aurrekoa, mea kasu honetan emoten dau hau fidelagoa dela, ez? Loialagoa lehenengo bertsioaretara, eta jendia badirudi goguakin dagoela, ez? Jasotzeko remasterizazio hau, Broken Sword sagareko lehenengo hori atal horrena, eta, bueno, Ez horiako, ez? Berez dau bigarrenana, bigarren jokuen birmasterizazioa dela esango neke. Eta kontu da, lehengoak jaso bala Reforged izeneko beste birmasterizazio bat, eta nahiko harrera nauki bat. Horregaitzik jentie berotute dabil honezegaz, bigarren honegaz. Bai, ez da, ni ontara ibili nintzen, bigarrenera. Eta, bai, egisa da, nire buruan, komentatzen eban ataldean, lehengoa me ibili naiz, baina bigarrena daukat, gehiago emonotzen, ez dakizu, errepatzen zaitxola adin horretan intenso gaztezala joku batekin, eta ez dakit, pare bat aldiz pasauko neban. Eta ez dakit, nire buruan iguala da. Orduan, remasterra ez dut esagutzen gero pintzen dituzu bideoako bat abestiaren onduan, eta evidentemente ez, aldaketa handia dago, baina nire buruan berdin mantentzen dago, eta badago ez, taldian, gamerontxia taldian jendia gogoa daukana hau batzeko, nik, bueno, ez dakit, momentu honetan ez daukat asmorik ibiltzeko, baina ondo dago ikustia, ez? Bermasterizazioak eta egiten diela, eta aukera hori dagoela. Ni bere garaian lehenengoan ibili nintzen eta postu nintzen remastera dutea. Jolastu erdea remastera noiz behiz, lehenengoa pila gustatu zitzaidan, eta bat jolas hauek, ez? Point and clickak kasi kutxa baten utzi dira, eta jolasa bakit gaur egungo mekanika igual ez dela nobedoso ona, baina noizean behin olako jolasak ere gustora sartzen dira. Eta gutxen ez, remaster bidez bale jolas hauek ibiltzeko aukera daukagu. Bai, azkenean honek asko laguntzen da ez, pantalla berrietara egokitzen, eta instalazioa samurtzen. Taktiletan, desde luego, jolas perfectua dira. Bai. Bai, printzipio ez zalduko, pantalla taktiletarako. Bueno, Switchen bai, baina bestela PC-erako, PlayStation posterako, Switch, Xbox One eta Xbox Series plataforma ikustu dugu. Atorren urtien, honi odatari barik, Broken Sword, Smoking Mirror, Reforged. Baina, PC-erako ailegatzen baldin bada, ez Linux batean instalatu leike, eta orduan Steam Deck baten tatxakin bebili leike. Bai, bueno, bere ez da benetako tatxa esango dugu, ez? Ja, xagua dela, ez? Bai, agun. Ados. Eta benga, azkenego azgoaz, hau Damian, honeko intereseko dutxu, ze godot garapen motoriek 4.5 bertzinoa jaso deu. Egunerak eta txikizia dela moten dugu berez, baina 4.4 bertzinoa espaldikoa da, ja, urte eta piku dekora zagoneke. Osake, hainbat eguneratxe berritasun gehitxu dutxoz, tresna honeri. Itxuro osoena, haukatza da saltzeko, berez, Stenfield Buffer Support da,
itxulin eman txantioi bufferrentzako euskarri moduen, ez dakitze izenik horrena da horretarako, baina bueno. Eta bueno, egilek ez den dabe moduen, pantaien zuzenin ikusten, ez den errenterizatzen geometri hori txertatzeko balizo dozku, ulertzeko errezen da pidizo bera ikustia, solako ikuspegizekaz eta apuro jokatzeko balizo dozku. Baina, bueno, bestela, 6 derran aurreko konpilatzie, lokalizazioantzako zuzeneko aurre ikuspena, hau batez beguritzeko interesgarri dela, txulpenak eta itxerakoan momentuen ikusteko aldaketak eta olako gauzak gehitzen dabiz, gero, bueno, kodien araza dozen skriptien atzera itzeko erremintzak, jokuko musikie mututzeko aukerie, gauza, oinarrizko gauzak eta gauza oso aurreratuek danetarik gehitzen doaz, godoten, purka-purke tresna oso txukune eitzeko. Egitze da gaur egun Unrealek eta Unityk dekiela gaitzen batez be indizen, merkatue, jokuna bai, airuko itzen jokuna bai, baina indizen merkatue kontrolutan dabe. Orduen, posteko da godoten moduko zoze error ingerra hartzen ikustie, eta betikoa, espero dugu datozen urtietarako ondino ingergeza dukitzi eta gauza txukuna ikustie garapen motorea bera bilitze. Kuriosidade aldera, igual godoten zaten bultzadatxo potentea detorri daiteke, ze Battlefield 6ak daukan portal hori mapak sortzeko daukera, godoten bitartez diseinatzen dituzu mapak. Eta orain dela 2 edo 3 egun estrenatua jolasa, pixaiago, aurreko estiralean, baina ja jendea bastante gauza potente egiten da idala emateu. Beraz, esanet, komunitate handi bat sortuko da hor, eta komunitate horre sortzeak ekarriko izkio godoten garatzaileei eskara batzuk ezaugarri berria sartzeko eta baita erabiltzaile kopuruak, balio izango diotena azelare hoia izakatzeko. Eta erostak Battlefieldek zerbait ordainduko dien tresna erabiltzeagatik. Hori bai dela soloa, ea moduko enpresa batek, godot, kode irekiko garapen botere bat erabiltzie Battlefielderako. Hori beretan soloa. Motor grafikoa ez da Battlefielena godot, Battlefielena Frostbite. Mapak sortzeko. Oso kuriosoa da, baina, bueno, ondo dago. Kode irekikoa iten zu, jendean zate ibiltzeko igual jada ezaguna da, eta software irekiko programa jende asko akzesu daukana, beraz, erabaki hona bentsat irutzen zait. Eta gainera kode irekikoa baldin bada, eta olako enpresa handiak hartu, eta gauza berria sortzen baldin baditue, aldaketak, hobekuntzak sartu, eta horrek behar gitaratu egin behar die, azkenean erremintari emoten dutasuna da potentzia gehiago, eta jarraitzen da kode irekikoa izaten. Orduan erosen erabiltzaileen dako, da irabazi. Bai. Bikain, nik uste dute, honekin, azkenean horre atzeratuta gauzkan albiste labor guztia komentatu ditugula. Eta, datorren hastian, seguro eukiko dugula gehiago, ze hemen gauzak gertatzen die eten barik, gero eta gehiago, gero eta joku gehiago, eta gainera Steam Next Fest honekin, badukagu ziurtatuta. Así que asko ibili, ondo jolastu, eta egongo ga. Hori azkerek asko entzutiarren, ondo ibili.